degula, nahi badezue ideiaren bat edo burura etortzen zaizuen zerbait horre azpimarratzeko. Utziko dugu pixkat CARE International eta diagnostiko rapido de genero sakondu degula desente eta ikusi dugu ere interesa dagola, jarraitzeko aukera izango dugu ere beste espazioetan, baina oraingoan nahi dugu beste esperientzia bat ezagutu, ez? Luisa Dietrichen eskutik. Horretarako, Laura Mula Gallego, JECA Institutoko kontaktatu dugu. Laura Mula, dago gure ezkerraldean. Laura Mula forma parte del área de formación y comunicación del Instituto JECA, donde se encarga de llevar a cabo la organización, ejecución, desarrollo y... Ikertzailea eta aholkularia da ingurune humanitario hauletan eta gatazken eraginpean daudenetan. Arlo humanitarioan, genero espezialista gisa lan egin du, Oxfam talde humanitario globalean, larrialdietan Sierra Leonan, Etiopian, bestetan, eta hainbat azterketa aplikatu egin ditu nazioarteko erakundeentzat genero justizian eta ikuspegi feministan oinarritzen dira bere interesak testuinguru humanitarioetan. Milenio berriaren sorrerarekin ikuspegi berri bat eman nahi zion mundu humanitarioari, bakearen eraikuntzari, eraldatzen ari den mundu batean. Bere lana 3 arlotan zehazten da, bake eraikuntza, ekintza humanitarioa eta hondamendien arriskua murriztea. Egunon edo arratsaldeon. Lehenik eta behin eskerrik asko, hemen zaudeten guztioi, virtualki eta hemen aretoan. Eta baita ere, Bilboko udalari eskerrik asko posible egiteagatik gaurko ekitaldi hau. También estamos subrayando la importancia de la localización y la identificación no solamente de necesidades, sino también de las capacidades y experiencias de estas. Aztertzen ari gara, emakume hauek zer errealitate dituzten, testuinguru zehatz batzuetan, entzun dugu, zer eskarmentu izan dugun, genero diagnostiko azkarrarekin, gaur gurekin dugu, Luisa Dietrich Ortega, bera ikertzailea eta aholkularia da, ingurune humanitario hauletan, Oxfamem lan egin du, Sierra Leonan, Etiopian, Nepalen, Yemenen, besteak beste, Generali Consultanen ere lana egiten du, erantzun humanitarioa landuz, besteak beste, eta krisi humanitarioek eragindako emakumeen egoeraz hitz egingo dugu orain Bangladesh, Kolombia, Jordania eta Ugandako esperientziak entzungo ditugu. Nork hautsiko du mikrofona? Bai, Luisaren hitzaldia ingelesez izango da. Beraz, aparato bar baduzue, hartu ezazu. Hola, hola. ¿Quién tiene el micrófono? Nork du mikrofonoa? De la ponencia. Hori da hitzaldiaren izenburua. Ba, ingelesez hitz egingo dut. I'm going to share the experience of using participatory. Gaur, hitz egingo dut, Afrikan eta beste zeinbait herrialdeetan eraman dugun ekintza batez. Bideo komunitarioak egin ditugu, eta ekimen honen izenburua da Nork du mikrofonoa. Ikerlan bat izan zen Nazio Batuek bultzatu zuen, finantzak eta jaso genuen, Sikaren aldetik eta beste zenbait agentziaren eskuetatik. Beraz, ez da soilik nik egindako lana, talde disiplinan hitza izan zen, eta trukatu egiten ginen, errotazioan egiten genuen lan. Hasia aurretik, hausnarketa batzuk partekatu nahi nituzke. Nork eusten du mikrofonoa metafora bat da. Eta askotan entzuten dugu,
emakumeon bideoetan, emakumeek beraien esperientzia kontatzen zituztenean, eta saiatzen zirenean besteak involukratzen, parte hartzea bermatzen saiatzen ziren, lana banatzen zuten, eta hemen dago horren argazki bat. Oso interesgarria izan zen ere eta amaitzen zuten zen, eztabaida sortzen zela mikrofona nork helduko zuen argitzeko. Honek nolabait badu zerikusia ekintza humanitarioan erabakiak hartzarekin. Nork hitz egiten du? Nork ez du ahotsik? Zer formatutan hitz egingo dugu? Zu nire konferentziara bazatoz eta mikrofono batekin hitz egingo baduzu, ingelesez hitz egin behar duzu. Beraz, zer formatutan hitz egitea espero dugu zugandik? Ez baina, nik hitz egin nahi dut honi buruz eta hitz egin nahi dut nire seme-alabei buruz. Ez, hau da beste zerbaiti buruz hitz egiteko espazio. Beraz, gaiekin ere badu lotura bat. Eta, beraz, mikrofonoan nork du galdetzen dugunean disrupzio bat sortzen ari gara sistema humanitarioaren egiteko moduetan ere, erronka bat jartzen dugu mahai gainean. Eta emakumeak eragile aktibo bihurtzen ditu edo bihurtu ditzake. With regards to the outline of the presentation today, I want to briefly talk about the background of the research. I would like to speak about the report which is publicly available. Eta txostena egin genuen eta argitaratuta dago, jendaurrean jarri genuen, publikoa da. Eta aurkitu genituen 3 alderdi. Aipatu nitzake eta aipatuko ditut. Eraldatzailea direlako eta bideo batzuk jarri nahiko nituzke, errefuxiatuenak, Jordaniakoak, eta baita ere Ugandako hegoaldekoak, eta zenbat aipamen ere jauzik abiliko naiz, beraz mesedez, pazientzia eskatuko dizuet, bai? Aipatuko dut ere zer erronka eta hausnarketa kritiko ditugun, eta noski galderentzako tartetxo bat ere izango dugu, eta amaieran ere iruzki batzuk egingo ditut. Ikerketa hau malgua zen, izaera malguarekin sortutakoa. Eta bagenekien hutsune bat zegoela. Krisien eragina jasaten duten emakumeen eta erabakiak hartzen dituzten artean. Normalean gizon zuriak izaten dira eta esparrua agian orokorregia da, baina horregatik hain zuzen ere eta horri esker lortu genuen funtsak izatea eta hainbat erakundek parte hartzea. Dohaintzaile handien artean akordio bat egon zen. Baina honek ez du generoa kontuan hartzen. Oso txosten interesgarria egin zen adieraziz badaudela konpromiso, baina konpromiso horiek ez direla iristen emakumeengana oinarrietara. Eta ahalegin handi bat egin dugu, baina oraindik ere generoari erreparatu gabe ekintza humanitarioan. Aurrera eta atzera ibiliko naiz, hainbat irizpideren arabera zehaztu genuen zer lekutan esku hartuko genuen eta diru dohaintzak egin zituztenei esker izan zen hau posible. Eta lan egiten genuen leku aldatutako pertsonen krisietan, eta baita ere hirietan, adibidez Kolonbian, Kipton, hor pantailan ikustitzak ez zuen lekuak.
Eta metodologiari dagokionez, lana mixtoa izan zen. Eta hemen hitz egingo dizuet bideoari buruz. Partaidetzazko bideoari buruz. Garatu eta mugitu genuen testu hau, barkatu bideo hau, eta erabili genuen ere datu bilketa baterako, komunitateak esku hartzeko, eta gure iritzi izan zen pixka, eta ikuspegi izan zen pixka, datu bilketaren gauza osagarri bat izatzea. Guztira, 8 egin genituen, eta ikus ditzakezue, baditugu argitaratuta. Eta bideoak ez dira, ez gureak, ez doaintzaileenak. Badira, sormen produktu bat, hainbat emakumek egindakoak, badago gizon bat ere, lankidetzan aritu zena, eta elkarrekin lan egin zuten, 4-5 egunez bideo horiek sortzeko. Eztabaida saioak sortu genituen, aztertzeko ea nolakoak izan behar zuten aldaketa prozesuek. Ea nola eta zer aldatu den. Zer erronka eta zer aukera dauden. Lan egin genuen galderak baliozkotuz. Testuinguru bakoitzean eztabaida saioak antolatu genituen eta guretzat garrantzitsua zen ere prestakuntza pixka bat ematea, ikusentzunezko prestakuntza. Haien kasa egiteko gaitasuna izan zezaten. Gero, beste pertsona batzuk parte hartu zuten lankidetzan editatzeko. Emakumeek aukeratu behar zuten zer argazki, zer irudi erabiliko zituzten. Eta elkarlanean editatu zuten. Kontuan izan da ere nazioarteko lana egiten dugula, garrantzitsua da emaitzen berri ematea. Eta horregatik prozesu bakoitzean saioak antolatu genituen aurkezteko, eta zinema izarra bezala sentitzen ziren, komunitate osoa etortzen zen, pantalla jartzen genituen, eta horrez gain, espero dut informazio gehiegi ematen ez aritzea, baina oso interesgarri izan zen horrez gain ikustea, eta berria ere, zer interesgarria gertatu zen emakumeentzat hau egitea, ez da? Berei sentitzen zuten beren lana zela. Eta minutu bat emango dizuet irudi hauek ikus ditzazuen. 4 testu ingurutan egindakoak dira, emakumeak elkarlanean aritu ziren. Eta gozatxoren bat esango dizuet, goian ezkerrean, emakume afrokolombiar indigena bat dugu, bideo honetan parte hartzen. Bestean, eskuinekoan, goiko irudian, Ugandako emakume batzuk ditugu, kamera esploratzen. Behan, ezkerretara, parte hartzaile Rohingya ditugu, bake emakume elkartekoak, Bangladesekoak, eta azkeneko irudian, Siriako errefuxiatu talde bat, beraien bideoa grabatzen. Guztira, 473 parte hartzaile egon ziren, eta bideoak egin zituzten, 8 film labur, 9 bideo laburrago, batzuetan gainera bilatzen zen pixka bat, haiei zehazki interesatzen zitzaizkien gaiak ateratzea. Batzuetan, aktivistak zeuden, eta erlijioa lantzen zuten
imanak, lan egiten zutenak modu aktiboan aurren ezkontza behartuen aurka. Eta lan kolektibo horretan parte hartzen zuten, baina baita ere beraien bideoklip propioak egin zituzten. Eta hau ikusiko duzue gero, bilatzailean sartuz gero, begiratu Who Holds the Microphone, eta aurkituko duzue hor guztia. Genero eraldaketaren ekintzak, edo ekintza eraldatzaileak aurkituko dituzue. QR kode bat dago, pentsatzen dut denok sartu ahal izango zaretela. Telefonoarekin, bertan QR kodea eskaneatuta, YouTubera iritsiko zarete, eta ikusiko duzue testu ingurua, baita ere puntu kontzeptual batzuk, dena hor ikusiko duzue. So I would like to start off and pick off where the last table left off. Hasteko, aipatu nahiko nuke, nola baieztatu dezakegun eraldaketa, genero eraldaketa gertatzen ari dela. Horrelako ekimenak abenturak dira, zabaltzen diren ateak, eta berariazkoak dira testuinguru bakoitzerako. Erronka da horiek identifikatzea. Eta identifikatzea ere zer den esanguratsua emakumeentzat. Eta nola lan egin dezakegun modu adimendun batean inpaktua ahalik eta handiena izan dadin. Hor jedeak laguntzen du. Eta beraz, aukerak identifikatu egin behar dira. Horretan datza. Zer esan nahi du honek praktikan? Noski, informazio batzuk daude, hau da egiteko modu tradizionala, baina baita ere sortzen dira testuinguru batetik, ezta? Adibidez, mugimenduen murrizketa bat, sarbide berri bat, diru sarrerak sortzeko, laguntza ematea beste emakume batzuentzat, hauek badira eraldaketa bat bultzatzeko moduak. Eta baita ere, garrantzitsua da jakitea ere, norekin ari garen lanean, ongi ulertza zer egoeratatik datozen, zer bizipen izan dituzten. Eta hori guztiak kontrastatu egin dezakegu egungo testuinguruarekin. Esan dut, saltoka ibiliko nintzela, alde batetik bestera, eta aipu hau irakurriko dizuet. Ego Sudanen bileretara joaten ginenean, emakumeek ezin zuten hitz egin. Ez zuten baimenik, baina orain Ugandan hitz egin dezakegu, hitz egiteko eskubidea daukagu. Edo zer gauza galdetu dezakegu bileretan. Lehen bileran hitz egin nahi bazenuen, gizonek esaten zizuten ez emakumea zara ezin duzu hitz egin. Eta hau da adibide bat. Adibide bat erakusten diguna nola aldatzen den testu ingurua. Errefuxiatu asko iristen dira ondoko herrialdeetatik eta badituzte parte hartze komunitateak eta batzuk gainera hauteskundeetara ere aurkeztera iritsi dira, beraz hor aldaketa hori gertatzen ari da. Ea, orain jarri nahi dizut lehenengo bideoa, ea lortzen dudan, pazientzia pixka bat, mesedez. Okay, let's pray. So this is the religious question. So Erlijioari buruzko galdera da hau. Bideo bat, partekatu nahi duzue 5 minutu irauten ditu, eta gian pixka bat aterako gaitu ez da, areto honetatik Ugandara eramango gaitu. Hau, Nelly da, Ego Sudaneko errefuxiatu bat, eta ongi entzun, zer aldaketa gertatu diren bere egoeran, zer aukera izan dituen, eta abar. I'm Nelly.
No sé, ustedes el equipo. A ver. Yo hice todo lo que me dijo. Vale. ¿Lo pongo desde el principio? Nelly, Neli naiz, ezkonduta nago, 3 seme alaba ditut, eta emakumeen ordezkaria naiz. Nik dut ardura osoa bakarrik nagoelako, ezakit nire senarra nun dagoen. Eta emakume bezala misio bat dudala sentitzen dut. Seme alabak eztea eta beste emakume batzuei ere adieraztean ni bezalakoak izan daitezkela. Eredugarria izan behar naiz. Ego Sudanen gerra hasi zenen bidibira iritsi zen errefuxiatu lider bat da. Nola bizi izan duzu krisiaren ondoriozko genero eraldatzaile aldaketa hau? Nire iritziz asko aldatu dira gauzak. Lehen gizonek zaindu egiten gintuzten, dirua beraiek ekartzen zuten, dena erosten zuten. Gu etxean geratzen ginen, baina orain dena aldatu da. Guk bilatzen dugu janaria gure seme-alabak aurrera atera daitezen. Nire bizitza aldatu egin da, ni Ego Sudanen etxean egoten nintzelako, sukaldean, seme-alabak zaintzen, eta orain liderra naiz, beste emakume batzuekin hitz egin dezaket, aholkuak eman diezazkieket, eta erakunde asko etortzen dira eta gomendioak egiten dizkigute. Horregatik bilera ditugunean, gizonak jeloskorra egoten dira eta esaten emakumea izan da. Aila, hostia. Eta nire ardura da, informazio guztia komunitatera eramatea, aliatuei eta beharrezkoa den informazio guztia eramaten diot emakumeari, agintariei ere aruara baldin banoa, adibidez hitzaldi batera kontatzen diet pertsona gehiagorekin egon naizela, Nazio Batuetako ordezkariekin, oso urruti dauden lekuekin, beraiek hitz egiten dute. Nik azaltzen diet gaineran emakumeek hitz egiten dutela eta nola hitz egiten duten, eta azaltzen diet nola izan daitezken emakumeek. Guk hitz egiten dugu indarkeriaz ere, senarrak emakumea jotzen badu. Gu hemen biltzen gara, hemen elkartzen gara, eta beste aukera balitzateke emakumeak elkartzea gure esperientziei buruz hitz egiteko, elkarri aholkuak emateko. Gu liderrak lanean ari gara doan, ez dugu diruagatik egiten hau, baina pozik gaude, badugu janari pixka bat, emakumean nire etxea tortzen da, nik laguntzen diot. Lider gisa zer nolako harreman duzu eragile humanitarioekin. Nik dudan harremanari buruz, deitu egiten gaituzte, bilerak egiteko, baina normalean emakumeak banandu egiten gaituzte. Eta horrela gu gure gauzei buruz hitz egin ahal izango genuke. Eta askok ez dute hori egiten. Guk behar dugu hori askatasunez hitz egin ahal izateko. Azaltzeko gizonek zer egiten diguten. Eta ni adibidez emakumea naiz, eta nik eskualtxa eta hitz egiten badut erronkei buruz beste emakumeekin, beraiek hori hartu egiten dute eta gero hitzorduak iristen zaizkigu. Zer mezu emango zenieke erakunde humanitarioei? Guk erakunde asko ditugu, emakumeak hartzen dituztenak, eta emakumeen ahotsari buruz hitz egiten dute irratian. Baina guk nahi dugu gure ahotsa martxan jartzea. Esaten dugunean esate baterako zentro bat behar dugu emakumeentzat. Donanteek laguntzen baten digutenean gauzak lortzeko bidibidin, dei bat egiten diet emakumeen izenean, bidibidin, ahal badute,
laguntzeko aukera baldin badute, prestakuntza emateko, jarduerak aurrera egiteko. Nik ez dut eskolara joan nahi, baina esate baterako zerbait egin nahi du nire kabuz, xaboia egin nahi dut, zapatak egin nahi ditut, ezakit gauzak. Nire ahotsa entzuten denean, nik nahi nuke mundu osoan entzutea, jendea jakindakin, ze gertatzen zaien bidibidiko emakumei. Here to save some time, but I feel in 5 minutes we have all the answers to what needs to be done, right? Like almost all research questions answered. Uste dut 5 minutuan izango dugula erantzuna jakiteko zer egin behar dugu, baina hemen utziko dut. Beraz, pixka bat berandu hasi gara, beraz, erlojuari begira egon naiz gainera. Badaude aukerak, aldaketak daude, baina garrantzitsua da ulertzea. Genero aldaketak ez direla, automatikoak ez dira, utxetik gertatuko, identifikatu gabe, eta beraz horretarako interaktiboak izan behar dugu, koordinatu egin behar dugu, kolaboratu egin behar dugu, sekuentziatu egin behar dugu lana. Eraginkorragoa izan dadin, hori da jokatzeko modua. Azkenik, arindu egin ditugu erantzun negatiboak, espazioak, emakumeak parte hartzeko izten ari dira. Batzuetan ikusten dugu erantzun negatiboa ondorio badela. Eta integratu egin behar dela diseinuetan eta alderdi praktikoetan. Erantzun negatibo hoiei aurka egin ahal izateko. Eta genero aldaketa eraldatzailera itzuliz, horrek esan nahi du aldaketa bat egon behar duela botere harremanetan, zuk lan egiten baduzu arlo honetan, aurkitu duguna historieta guztietan eta ahots guztietan izan da, sentimendu positiboak hor daudela. Batzuetan ematen du beldurra egon daitekela, baina hori aldatu daiteke denborarekin. Nik beste bizitak partekatu nahi ditut, eta gogoeta egiteko nien inguruan. Siriako errefuxiatu batekin izketan ari nintzela Jordanian, diru sarreren programetan sartuta zegoena, atxeden hartzeko aukera baldin ba, enuke ez esango. Gizonek ere ardezatela erantzukizuna berriz ere. Eta zergatik gertatu da, ez da asko galdu. Hau da, emakumeek gainkarga bat dute oraindik ere. Beraz, konplexutasun hau osoa ikustea ondo dago. Hurrengo zita da Bangladeshko gizon rohinda batena, alde batetik ez daude pozik, emakumeak orain barre egite dugutelako, emakumeak janaria lortzen dute gobernuarengandik, baina ez senarrengandik, baina pozik gaude, erditzen direnean GKen laguntza izaten dutelako. Eta txertatu egiten dituzte aurrak. Bueno, oraindik ere konplexutasun hori dugu, baina boterea mantendu nahi dute, hori da ikusten duguna. Gizonek boterea mantendu nahi dutela. Beraz, hori da konplexutasuna, hau da, aitortzea, dena ez dela oso positiboa. Eta hori dena aldatu egin daitekela. Hau da, egokitze prozesu bada eta prest egon behar dugu horretarako. Eta hurrengo aldaketa egin ahal izateko. Horren beste testuinguru batera joango gara. Orain Bangladeshera joango gara altzara, emakume talde hau, Shanti Mohila dute izena, emakume helduak dira, gehienak ezkonduak edo alargunak, eta esperientzia ikaragarriak bizi dituztenak, genozidioak,
definizio legalak daude, baina emakume hori entzuten diezunean zer esaten duten ezin dira gauza hauek eztabaidatu ere egin. Oso interesgarria izan zen, beren esperientzia buruz hitz egiten dutenean, beren jaioterriez, ze bizi zorrotza duten, lana nola banatzen duten modu zorrotzean, mugikortasuna nolakoa den, musulman gisa bizi, budista gehiengoa direnean. Hau da, Bangladesean, joan ginenean, erlijioa askarago bizi genuen. Eta ikusgarriagoak dira orain espazio publikoetan gaude, egin behar dugulako. Aldi beran ikusten dugu, behar bada gure ikuspegitik, kuestionatu zenezake ikusgaitasun hori. Beraz, gure ideia kuestionatzera eta gure ideia kuestionatzera ere bideratuta gaude. Eta sentitzen dut, moztu behar dut, ze, bueno, moztu ingo du pixka bat, ze bizati erakutsi nahi ditut. No, like I start from the beginning, right? Zira bertatik jarriko dut. It's also the setup is also so very important, right? Rather than just continuing. Sarrera ere importantea da. Kutupalongo emakumeak dira. Nahiago dute ez filmatzea jarduerak egiten. Eske. Jarduerak egiten dituztenean atari zabalean. Rohingya emakume batzuk, Shanti Mohilako taldekoak, beren filmak egiten ikasi dute, beren filmaketak egiten. Erabaki dute lehen filmaketa izango zela kontatzeko bere taldearen historia zein den. Shanti Mohila, bakearen, emakumeak hau da gure kontakizuna. Bakea zurekin egon dadila, ni Rohingya emakumea naiz, ni ere bakea zurekin egon dadila, emakume Rohingya naiz, gauza bera esaten du, denek esaten dute gauza bera. Bakea zurekin, ni Rohingya emakume baten alaba naiz, ni Rohingya emakumea naiz, Myanmarrekoa. Bakea zurekin, ni emakume Rohingya bat naiz. Shanti Mohila grup haraulante kutu elo. Shanti Mohila gara, bakearen emakumeak, laugarren kanpamenduan bizi gara Kutupalon. Hau da gure historia. Neke eta arazo asko pasatu ditugu, Myanmarretik horregatik etor ginen Bangladesea. Gure etxeak ereki genituen bamburekin eta ora polietilenarekin ere bai. Eta elkar ezagutu genuen, eta hasi ginen gure nekeak elkar ulertzen. Eta elkarrekin zoriona aurkitu nahi izan genuen. Iritsi ondoren, egun osoan negarrera ez egoten ginen, ez genuen ez etxerik, kaletan barrena ibiltzen ginen negarrez. Batzuk besteekin hitz egiten genuen, elkar kontsolatu nahien. Eta garai hartan, Eva Madam, abokatu bat etorri zen, eta ordenagailu eramangarri bat ekarri zigun. Ordenagailuan erakutsi zigun emakume bat, hegazkinak pilotatzen, emakumeak autoa gidatzen, eta ikusi genuen Tamizeneko emakume bat. Eta politikan sartuta zegoena, desgaitasun batzuen, baina aur bat ezerritu zen eta familia batu, eta baita ere nazio baten buru da. Eta indar eta animoiekin gure bihotzak indartu eta sendotu genituen. Pentsatu genuen gure gurasoak galdu ditugu etxeak eta jabegoak, baina ez gaituzteek ikilduko ez dugu negarrez jarraituko. Shantikana izeneko taldea sortu genuen eta gero Shanti Mohila. 400 bat emakume gara, denak elkarrekin gaude. Epaitegi bat dago ICC izenekoa, non justizia berdina den denontzat. Gure atzerrastua jaso genituen, 400 emakumeenak, eta bidali genituen justizia auzitegi honetara, justizia erreklamatzeko. Eta erreklamazio bat bidali genuen gure taldetik. Oda, 30 Shanti Mohilatik, Hamida Genebara joan zen, gure taldearen izenean. Eta reklamazio bat egin genuen, 400 barkatu atzmarkekin eta nazioarteko auzitegira bidali genituen. Eta Shanti Mohila naizenez, ni Genebara joan nintzen,
Rohingya anai eta arreben izenean hitz egitera, justizia eskatzera eta lortzera. Orain esan dezakezu bai. Shanti Mohila gisa, etxez etxe joan ginen, jende animatzera, kanpamenduko jendea animatzera, eta gure justizia eskaria babestera. Gure eskubideen alde lan egin behar dugu, babesa behar dugu. Bueno, moztu egingo dut, baina berriro, sekuentzia honetan, hau da, trauma psikologiko hau da, leku aldatze bortxazko hau sufritu ondoren, elkartu egin behar dute. Ideia hau hasi aurretik elkartu behar izan zuten, baina aldi berean garrantzitsua da justizia bilatzea. Elkartzea 400 atz marka horiek bildu eta bidaltzea. Gustatuko litzaidake salto egitea, ze emakumeak asko lan egin zuten beren eskari politikoak egiteko. Eta batzuetan ez dugu entzun nahi, baina hor daude. Bakea zurekin, Shanti Mohila taldea gara, hauxe eskatzen dugu. Justizia nahi dugu, Myanmarreko estatuak torturatu egin gintuelako. Rohingya herriak izan beharko luke Myanmar gobernuaren parte. Mugimendu askatasuna eskatzen dugu, beste edozein herritarren antzera, edozein herritan. Myanmarreko gobernuak utzi egin behar du, ez gaitu behartu behar ordaintzera, ezkondu nahi dugunean besteekin egiten duten bezala. Herritartasuna eman digute, baita ere, Bangladeseko kanpamentuan bizi jaio direnak ere, errekonozitu behar gaituzte, kidego Rohingya gisa. Gure erlijioa bizitzeko askatasuna eman behar digute. Mugimendu askatasuna behar dugu Myanmar barruan eta atzerrian ere bai. Gure familia utzi behar dute Myanmarrera itzultzen, elkar gaitezen denok. Eta nahi dugu gure meskitak eta madrasak ireki behar dituzte. Guk hezkuntzarako sarbide berbera nahi dugu beste edozein kidegoren antzera. Eta Rohingya herria eskatu beharko lukete, preso baitaude Mungdam eta Buzianguen. Konpentsazioa eman behar digute beren genozidio krimenengatik. Mugimendu askatasuna behar dugu. Ez murriztapen gehiago gure aurra ez erditzeko eta errolda nazionalean haien izena eman alizateko. Beraz, hau gertatzen da emakumei galdetzen diezunean beren parte hartze buruz eta bere lokalizazioari buruz. Eskari oso sendoak daude, herritartasunari buruz, legei buruz. Besterik gabe, espero dut gehiago eztabaidatzeko aukera izango dugula. Mitoa bat hautsi dugu. Mito horrek esaten zuen emakumeek ez zutela parte hartu nahi. Emakume guztiek oso iritzi sendoak dituzte eta eskatu, bere eskariak dituzte. Baina parte hartze euskarriak edo parte hartzeko moduak ez datoz bat emakumeek duten parte hartzeko moduekin. Eta gainera, emakumeek parte hartzen dute modu batzuetan zeinean eragileek ez duten espero. Adibidez Ugandan ikusten dugu hori, 200 laguneko bilera asko daudenean, eta aukera duzunean eskua altxatzeko, eta hitz egiteko aukera 30 segunduan. Eta emakumeak hitz egiten dute horrek sortzen duen estresari buruz, ez dit lo egiten utzi, gero hitz egin dut, baina gehien ahaztu zait, beraz, ze parte hartze euskarri behar dute emakumeek. I feel also policing, which Eta gainera, ze parte hartze behar dute. Rohingya emakumeen kasuan, eskari politikoak zituzten. Hau oso komplikatua da monitorientzat, indarkeria eragin dezake, eta hau da, hori ez da guk aurre ikusten genuen emakumeen parte hartzea.
Beraz, antolatzeko espazioak eskatzea, biltzeko espazioak eskatzea, eta estrategia horiek, ez zaizkie ala eskintzen. Eta aipu interesgarri bat du, emakume batek egindakoa, Rohingya emakume batek egindakoa. Hau da, arau sozialak aldatu egin behar direla. Arau sozialak aldatzea, baina ez emakumeek nahi dutena. Emakume taldeak dira haserre daude, genozidioa sufritutenak, bortxatu dituzte, lekuz aldatu dituzte. Ez dituzte ditugu konbentzitu behar bere historiaz, beraiek jakin nahi dute, hitz egiten badute entzun dituztela eta seguro gongo direlak justiziarekiko duten grina ikaragarria da. Beraz, oso interesgarria da, baina zertaz hitz egiten dute humanitarioek parte hartze efektiboaz hitz egiten dutenean? Beste aurkikuntza bat da, bigarrena da, hemen kontua ez da ariketa bakar bat egitea, parte hartzeko orduan. Beharrezkoa da, oztopak zeintzuk diren ikustean, eta espazio seguruak, estrategiak sortzeko, eta behar bada azkenik eta garrantzitsuena emakumeek behar dituzte bitartekoak parte hartzeko. Eta hori oso ondo ikusi genuen CARES Women's Leads programan. Aurrekontu lerroa, independentea zen, emakumeak nahi zuten egiteko, eta beren lehentasunak entzuteko. Hau ere izan daiteke, hemen barruan sartu daiteke alfabetizazioa, hizkuntza gaitasunak, baina baita ere funtsa malguak garraiorako komunikazioa bultzatzeko, emakumeek nahi dute beren tokia izan, beren gela propio izan. Eta Kolonbian emakumeak 10-15 urtez nazioarteko lankietzaren ondoren esan duten nekatuta gaude, guk sortu nahi dugu, guk implementatu nahi ditugu proiektuak, guk geuk ezarri. Ez alda hori alduntzea ba. Beraz, prestakuntza gehiago behar dute alduntzeari buruz. Dirua behar nahi dugu guk geuk ezarri alizateko gure programak. Bear with me. So we are now jumping to Colombia. Orain Kolonbiara joango gara. Orain erakutsiko dizuet toki bat, bideoren erdialdean. Bideo honek gehiago du zerikusia. Erantzun humanitarioa nola ikusten duten, eragina ez duten emakumeak. Ekintza humanitarioak, eragile humanitarioak, hori zer da esan zuen emakume batek. Txalekoak. Hau da, oso bizkor pasatzen diren txaleko horiek, bakarrik hirietan gelditzen direnak, baina sekula ez direnak komunitateetara joaten, horiek dira. Hau guztia laguntza humanitarioan islatu eginda. Ni Damaris Palacios naiz, ama liderra naiz, komunitate emakumea, apustu egiten dut prozesu organizatibo guztietan, bake prozesuan eta baita ere gizarteratzea. Aukera izan nuen, lurraldeko emakume kolektiboren aldetik, eta proposatu egin ninduten, hitzarmen humanitarioa jadanik horretan parte hartzeko. Eta baina ez zidaten deitzen, beti pendiente nengoen, ea nora joan nintekeen parte hartzera genero ikuspegiarekin. Eta nintzen inoiz islatuta sentitu. Ze inoiz ez zidaten deialdia bialtzen. Eta oztopo handiak nituen sekula ez zegoen dirurik parte hartzeko, emakumeek parte hartzeko. Beti esaten zuten, oztopo bat zegoela. Esaten zuten, baliabide nahikorik ez zegoela, eta bizpahiru lagun bakarrik joango zirela, eta genero ikuspegiak etzela ikusiko. Beraz, uste dut, ez dela kontutan hartu emakumeen parte hartzea. Lurraldean dagoen lankidetza
sustatzeko. Nazioarteko babesa gehiago ikusten da hirietan. Ze komunitateetara ez dira babes edo laguntza horiek iristen. Beti dago oztoporen bat, ez dagoelako jario bat, ez baita iristen, ez baitira komunitateetara iristen, beraz kezkagarri xamarra da. Emakumeak garen aldetik, hemen txokokoak, eta ni Damaris naizen aldetik, gustatuko litzaidake ohar bat egitea. Hau da, jadanik baditugu emakumeen erakundeak, 22 urte baino gehiago daramagu hemen lurraldean eta leku aldaketari aurka egiten eta leku aldatzearen arazoa aztertzen eta lortu dugu gure burua antolatzea eta prestakuntza eskola askotan parte hartzea eragina dutenak politikan. Beraz, gaituak gaude, beste emakume batzuei laguntzeko. Eta emakume baino gehiago baita ere gazteei laguntzeko. Horiek dira gure hazia. Eta ezin izan dugu aurrera egin asmo horretan, ez dugulako leku bat non bildu, ez dugulako bulego bat, haiek emakumeak lasai etor daitezen, beraz askotan lekuz batetik bestera joan behar dugu eta askotan oso zaila da emakumengana iristea. Ez dugulako proiektu produktibo jakin bat dirua emango diguna. Guk lan bat egin dugu, guk aldaketa operatzaileak izan gara, bizitza eraldatzaileak atezate ibile gara, komunitateetara joan gara, hirietara, eta ikusten dugu emakume horiek behar gaituztela. Eta emakume horiek esaten digute, noiz itzuliko zarete, behar dugu lantegi bat, tailer bat egitera, prestakuntza bat egitera, baina han gelditzen gara, ez dugulako tresna nahikorik lan egiteko. Dena erakunde handietan gelditzen delako. Julia Susana Mena dut izena, Medioatrato udalerrikoa naiz, maite dut nire ibaia, Bebarama, ni landagunekoa naiz, Kokomaziakoa naiz. Esperientzia handiak izan ditut nazioarteko lankidetzarekin. Eta izan dudan esperientziatako bat izan da, eman duten babesa. Emakumek izan duten laguntza eta babesa txoko departamentuan batez ere genero arloan. Eta nik bizi dudana aipatu behar dut, noski. Esperientzia oso polita izan da, baina gauza batzuetan ez naiz oso babestuta sentitzen egiten diren gauza batzuetan. Ze bere momentuan sentitu naiz erabili egin nautela. Eta zergatik esaten dut, ze batzuetan oso gauza gogorrak iristen zaizkigu. Begiratu gabe ze behar ditugun. Begiratu gabe ez dute aztertzen emakumeak zer behar ditugun. Eta zuk lan bat egiten baduzu landagunean, ez da gauza bera hiriko emakumea eta landaguneko emakumea, ze landaguneko emakumeak gerra bikoitza du. Harengan ez dira erakundeak iristen. Ez gobernuaren aldetik, ez beste leku batetik. Eta lankidetza, nazioarteko lankidetza iristen da, hirugarren baten eskutik iristen baldin bada, ez gainerakoa, dena bankuetan gelditzen da. Hau da, nik joan bar izan dut komunitatez komunitate, 124 batzar komunitatetara joan izan naiz, jarraitzen du hitz egiten emakume honek eta beretan aluzinantea da, oso interesantea da, oso kritikoa da humanitarioen aurrean. Baina denboraz gaizki nabilen ezkero, nahi nuke aurrera egin nire hitzaldien. Hau da, emakume afektatu horiek nola ikusten duten laguntza humanitarioa? Arazoak daude. Aukerak eskaintzeko orduan, aukera puntualak eskaintzeko orduan. Baina babes jarraitu batean, ez daude aukera, ez dago aukerarik. Epe luzeko aliantzak sortzeko. Kontutan hartuz, tokiko komunitatek egiten duten lan guztia. Hau da, agentzia humanitarioak
oraindik ere ordaindu gabeko lanaz baliatzen dira. Eta gustatuko litzaidake aipu bat irakurtzea. Nekatuta gaituzte bileratik bilera, ekitalditik ekitaldira, baina gu gara azkenean ontzia jasotzen dituguna, lurra garbitzen ditugunak. Ez digute kontutan hartzen proiektu aukeretarako eta sentitzen dugu erabili egiten gaituztela eta ez dugu gu gehiago erabiltzea nahi. Beraz, laguntza humanitarioa ez da iristen emakume batzuen gana. Eta azkenik, parte hartze modu lokalizatu horiek ez dira aitortzen, hau da. 3 bideo hauetan ikusi duguna aberastasun guztia eta azkenekoan ere ikusiko dugu, laugarren bideo horretan. Bideo horietan emakumeen sormena ageri da, hau da, ze lan egiten duten emakume talde horietan. Hau da, lan aitzindaria da. Voluntario gazten estereotipoak zapaltzen dituztenak. Baita ere konektoreen eginkizuna, hau da, komunitateak elkar lotzen dituztenak eragile humanitarioekin esate baterako. Hau da, emagin rohingek ezagutza privilegietuak dituzte, etxen inguruan, baina ez dituzte sartzen beharren ebaluazioetan, imamsekin ere bai gauza bera gertatzen da. 18 urte izan behar dituzte gutxienez ezkontzeko, eta azkenik, hainbat testuinguruetan aurkitu duguna izan da, emakumeak direla lehenik erantzuten dutenak. Kerek oso inkesta interesgarria du horren inguruan. Kolonbian, Txokore departamentuan, oso interesgarria izan zen ikustea, emakumeak berela joaten direla, konfinatuta itxita dauden emakumea laguntzera, mugitu ezin dituzenean, goseak akatzen daudenean, beren bizitza jartzen dituzte arriskuan emakumei laguntzera joaten direnean. Galdetzen zaienean zer izango litzateke erabilgarria? Hau da, nola lagundi ezazueke laguntza humanitarioa, lantxa bizkorra behar dugu, aterpetxe bat emakumentzat. 2 gauza horiek posible den horretatik kanpoan daude, erantzun humanitariotatik kanpo dago Txoko departamentuan. Eskatu didate gogoetari buruz hitz egiteko. Parte hartzaile bideoak ideia osoa interesgarriak eman dizkigu eta sakon dezakezue horretan. Eta informazioa garrantzitsua. Baina gai izan behar duzue espazio hori mantentzeko. Gai izan behar duzue emakumeen lidergoa mantentzeko. Presteko behar duzue horretarako. Eta askotan gauzak ez dira ateratzen batek espero dituen bezala. Gustatuko litzaidake, benetan, prozesuaz hobeto dokumentatzea, bidorrei nola egin zuten. Ze bada zerbait gertatzen dena emakumeen artean elkarrekin lan egiten dutenean bere historia partekatzen, bere narratibak lantzen. Metodologia zein izan zen? Emakumeak oso interesatuak zeuden bideoak ikusteko. Eta nahi zuten beste emakumeen bideoak ere itzuliak izatea, baina ez posible izan, ez zegoelako diruneko horretarako. Eta ez genuen pentsatu, informazio partekatu genuela, uste genuen bukatu genuela, baina etzen horrela. Eta amaitzeko, zein da, kontakizun hauen guztien inpaktua, uste dut ez dakidela. Zoritxarrez, hau, erabili izan da. Laguntza humanitarioak aldatu dira honengatik, ez dakit. Egin genezaken txostenetako bat, dena hor dago. Eta isteko esan behar dut, eragile humanitarioak, agente humanitarioak ez direla neutroak generorekiko. Eta haiek format ematen diote, eta eragin egiten dute aukeretan, beraiek lan egituko duten moduarekin. Beraz, urrats garrantzitsua da entzutea zeintzuk diren lehentasunak, eta emakumeek ze proposatzen duten, eta behar bezalako laguntza ematea ze emakume horiek oso ondo dakite. Eta azkenik, antolatzeko egiten diren
ahalegin horiek, women lead edo bestelako ahaleginak egiten direnean, oinarrietatik horiek dira jarraitu behar dugun bidea. Aukerak sortu behar ditugu horrelako ekintzak egiteko eta parte hartzeko aukerak eman behar dizkiegu, funtsezkoa iruditzen zait. Ordu bata eta erdi da, berandu hasi gara, zer gertatzen da Siriako nire emakumeekin badauka denbora, beraien bideoa ikusteko, bai? You in the spot of the bad cop, right? Badakit, pixka bat larritu egiten zaituzte dela, pixka bat ez dutu, baino tira, goazen ikustera azkeneko bideoa, hau. Eta bideo honetan ikusiko dugu, galdetzen duzunean zer da zure iritziz parte hartzea, zer da genero eraldaketa, kontakizuna beti ira desberdinak. 7-8 bederatzi urte dara matzate kasu honetan, krisi horretan, leku horretan, eta etzaile axola, hainbeste, kontu hori gehiago interesatzen zaie irten bidea bilatzea, ezta? Zortzi emakumeek ikasi zuten filmak egiten eta gidoi bat prestatu zuten haien ahotsak entzun zitezen. Nora zoaz, Xeri? عندك بالبيت وبعدين تبلشي Partaidetzan egindako bideoa da, Siriako emakumeek egindakoa, Zatari errefuxiatu eremuan, Jordanian. Zer amets ditugu? أنا لاجئة سورية داخل على Siriako errefuxiatua naiz, duela 7 urte, iritsi nintzen Jordaniara, Al-Zatari, kanpalmentuan bizi naiz, nire seme-alabak ezkonduta daude, eta hemen bizi dira. Eta beldur naiz, deituko dietelako, armadara joateko, eta ezingo dute, ugirik edo jatekorik ekarri etxera. Ni ere, Al-Zatari kanpalekoa nago, 2002ko maiatzaren 5 iritsi nintzen, Siriatik, errefuxiatua naiz, eta espero dut ateak zabaltzea, batez ere errefuxiatu gazteentzat Jordaniatik atera izan daitezen, eta bizitza seguru bat izateko aukera izan dezaten. Kezkatuta gaude, gure seme-alabak babestu nahi ditugu, hezkuntza bat izan dezaten etorkizunean, eta espero dut ideia hau ere iristea boterean daudenei. Entzun gaitzatela jainkoak ala nahi badu. Bakea zurekin, Asatari nago, ni ere. Nire senarra Siriara itzuli behar izan zen eta ez zioten utzi itzultzen, ez dugu elkar ikusi 4 urtetan. Saiatu zen itzultzen, baina ez diote utzi. Agintari eskatzen diegu, baimena eman diezaioten berriro ere bere familiarekin egoteko. Jordanian bizi direnak, gai izan daitezen senideak Sirian ikusteko. Falta motatzen du senarra, bere seme-alabek, bere ilobek ikusi egin nahi dute. Baina ez diote uzten Jordaniara itzultzen. Eta bakarrik nahi dugu behintzat 2 hilabeterako etortzeko aukera ematea. أنا لاجئة سورية من مخيم الزعتر. Kaixo, nire Al-Zatariko errefuxiatu kanpalekoan nago, 2013an iritsi nintzen Siriako gerra dela eta senarrarekin eta seme-alabekin, baina Jordaniara iritsi nintzenetik ez dut lanik aurkitu. Eta honek nire familiari, nire seme-alabei eragiten die, oso estres handia eragiten die, deprimitu egiten nau, egoera honek, lana bilatu dut, erakunde askotan. Eta adibidez nire semeak betaurrekoak behar ditu. Bueno, betaurrekoak ez, bere zebakuntza bat behar du. Eta medikoak esan zuen, orain ezin ziotela egin ebakuntza, baina bitartean behar du. Behintzat betaurrekoak erabiltza, eta nik lanik ez dudanez, ezin dut ordaindu nire semea behar duena.
Eta espero dut boterea dutenek entzutea gure emakume ahotsak. Eta guretzat lanpostuak sortzea. Lana behar dugu eta espero dut gure ahotsak entzutea. Ez dut inolako diru sarrerarik eta senarrak ere ez. Inork ez digu laguntzen eta gutako batek ere ez aurkitzen lanik. Asko sufritu dut, 6 urte dira jada egoera honetan gaudenetik. Ni ere Altzatarik kanpamentuan dagoen Siriako errefuxiatu bat naiz, 2013an itxi nintzen, seme-alabekin, alarguna naiz, nire senarra hil egin zen, nire seme-alabak hemen azira eta asko sufritu dugu hemen kanpalekuan, emakumeak etxean geratzen dira denbora guztian, ez dugu nora joan. Ezin gara inora joan, ezin dugu atxeden hartu, ez dago guretzako lekurik eta behar dugu leku bat gure arazo ez hitz egiteko. Leku bat emakumeek gure arazoi buruz, gure gaitasunei buruz hitz egin dezagun eta baita ere nolabaiteko leku terapeutiko bat edukitzeko, adibidez astean behin elkartzeko, eta gure arazoi buruz hitz egin ahal izateko. Lasai egon gaitezen, kaixo ni Altzatari kanpalekoan dagoen errefuxiatu bat naiz, 2013an itxi nintzen, 7 urte daramatzat hemen, nire seme-alabekin bizi naiz kanpamentu honetan, eta bizimodu ona dugu zorionez, baina oraindik ere badaukagu arazo bat hemen jazarpena gertatzen da, era guztietako jazarpena. Sirian ez genuen horrelako arazorik, biztanleriaren 1%-ari bakarrik eragiten zion, hemen 83%ari eragiten dio, eta ez dut esageratu nahi, baina benetan asko gertatzen da. Eta salatzen dut espero dalako norbaitek horri amaiera ematea, espero dugu pertsonak, familia kontzientziatzea haien semeak ez ditzaten. Jendeak horrelako jazarpena bizi duen lekuetan arauak egon beharko lirateke hori kontrolatzeko. Espero nire ahotsa bestengana iristea. مشان بناتنا بالمخيم لأنه Eta ez da niretzat, hau kanpamentu honetan dauden neskato guztientzat da. Beldur dira, ateratzeak, etxeetik ateratzeak beldur ematen die, gurasoak kezkatuta daude. Eta emakume guztiok nahi dugu zoriontasuna eta gure alabak ongi egotea. Bueno, Luisa, muchísimas gracias por abrirnos. Eskerrik asko, Luisa, lehiotxo hau zabaldu diguzulako, eta emakume hauen esperientziak azaldu dizkiguzulako, orain hitza emango diegu aretoan daudenei eta virtualki parte hartzen ari direnei. Galderari baduzue, orain da unea. I'm so sorry for asking so many questions today, but I get the... Sentitzen dut gaur galdera mordoa egiten ari naiz, halako batean isilduko naiz. Eskerrik asko, benetan oso interesgarria izan da. Eta jakin nahiko nuke ea hitz egin duzun neskatoekin, ez da? Oso interesgarria da ikusten duzunean zer dimentsio duten gizakiok oso gazteak direnean mundua, oso modu desberdin batean ikusten dute. Galdetu diezue, hori esploratu duzu eta zorionak benetan lan bikaina da. Uste dut metodologia oso polita dela, oso bisuala, galdera asko ez da, egin dituzue, eta askotan ere iruditzen zaigu, ez garela lana ongi egiten ari, ez da? Duintasuna erdigunean jartzea oso garrantzitsua da. Sektore humanitarioak duintasuna eman behar dio jendeari, ez soilik zerbitzuak. Eta hori da ikusten ez duguna. Eta hor,
akordio batera iritsi behar gara dohaintzaileekin, eta bestela ez dugulako ongi egingo. Niretzat oztopoa, izena bera ez, akordio bat, bada pixka bat erridikuloa, ez da, erakusten du zer superficialak izan gaitezkeen batzuetan. Akordio handi bat behar da sektore humanitarioa eraldatzeko, batzuetan txantxetan ari garela dirudi, ez da, eraldatu nahi badugu malgutasuna behar dugu iritsi nahi dugun puntura iristeko da. Pertsonen duintasuna hobetzeko hori gakoa da, eta iruditzen zaizu lana norabide horretan doana, eta hori esan nahi nuen, eta galdera, neskei buruz, neskatoi buruz. Horixe zen galdera. Ongi, ez genuen egin film bat haiekin metodologia ludikoago bat behar delako, eta baita ere, gurasoek baimena eman behar dute, eta beste arazo batzuk ere badaude. Baina, bizpahiru bideoetan, baditugu emakume gazteak, eta gizon gazte bat ere, eta eztabaida egiten dute beraien bizipenen inguruan, eta bestelako ñabardura bat ematen du. Eta agian ez dut ongi azaldu zer egin duten voluntario gazteek, baina badago beste bideo bat Bangladesekoa, eta bertan emakume voluntario gazteak etxez etxe doa, laguntza psikosoziala ematen dute, gizonak ere badaude, eta zoa zara eta ikusiko duzu nola bizpahiru bideo badauden gazteekin. Eta zurekin ados nago, deskonexioa dago, banai horien artean, batzuetan galdetzen diegunean, zerbait galtzen zaigula dirudi, ez? Zerbait ez da konektatzen, lotura bat falta da. ¿Badago beste galderari? Bueno, si nadie se lanza a preguntar, yo voy a ello. Luisa, quería preguntarte sobre... Horra animatzen ez bada, nik ingo dut, Luisa, galdetu nahi nizun. Esan duzulako, datu bilketaren ondoren, prozesu bat irekitzen duzuela, taldeekin, senideekin, partekatzeko. Iruzkinak jasotzen dituzue, aldaketak egiten dituzuen, nola funtzionatzen du horrek? Bideoan ere aldaketak edo mezuan, adierazteko moduan. Ez, eta hori izan zen erronka handienetako gaztelaniaz ari naiz. Pixka bat denbora gehiago mango bagenizu euskaraz eritzen ingo zenuke azkenean. Erronka da. Gai izatea, emakumei lekua ematea, tartea ematea, egin dezaten haiek egin nahi dutena. Hau da, nire buruan, pentsatzen dituen pixka galderak, esaten nuen, ezin da 10 minututik gorakoa izamea. Kolonbian 20 minutit esan zigutenez, hau da, guk nahi genuen narratiba. Eta horrela behar du, haiek horrela nahi dutelako. Beraz, testuinguru aldatu egin zen. Kolonbian hasi ginen, eta oso prozesu parte hartzailea izan zen. Horrek esan nahi du, talde guztia elkartu zela, eta bero handia egiten zuen, oso gela txiki batean zaudelako, bideo bat ikusten ari ziren, denek nahi zuten haien iritzia eman, erabakitzeko zer irudi sartu behar ziren, zer deklarazio, beraz, izan zuen olabaiteko parte hartze handi hori, ez da? Haiek erabakitzen zuten zerk funtzionatuko zuen eta zerk ez. Baina, adibidez, Bangladesen talde batek ez zuen parte hartu nahi, eta horrela hasi ginen lan guztia egiten. Eta adostu eta onartu behar izan genuen, duintasunaren gaia dela eta emakume batzuk joatea.
laburragoa izan zen, eta emakume batzuk esaten zuten batira ezin naiz itzuli bihar, esan zer proposatuko zenuke. Eta horrela, proposamen moduko bat egin zen, eta emakumeekin batera, elkarrekin egin ziren egin beharreko zuzenketak. Bideoklipat desberdina dira, moztuta daude. Testuinguru guztien artean zein izan zen erronka handiena izan zena? Testuinguruagatik edo zuen kokagunegatik. Ziurrenik erronka handiena zekarren testuingurua Bangladesekoa izan zen. Egoerak zirela eta. Emakumeak beldur zirelako. Beldur ziren, ez zuten haien aurpegia erakutsi nahi, beldur ziren, ea besteek zer esango zuten, eta esaten zuten txutxu-mutxuka arituko dira, eta horrek zaildu egiten du gainera, ni ezkondu izatea gazteen artean, batez ere gazteenek ez dute txalotzen, hori uler daitekeelako gauza raro bezala, horregatik mugitzen zituzten eskuak txalotu beharrean. Eta gardenak ere izan behar dugu, eta egin zituzten beraien galderak, eta esan zuten, horregongo naiz, baina ez zuten nahi beraien aurpegiak ikusterik. Senarrek ez zutelako eman baimena, beraiekan egoteko, eta ez ziren seguru sentitzen. Eta horren aurrean, ezin duzu ezer egin. Hitz egin behar da, eta onartu behar da ere, ez esango dizutela askok. Nik iruzkin txiki bat egin nahiko nuke. Pixka bat berriro bideoari helduz. Azken bideo horretan oso hunkigarria izan da. Lan humanitarioan kudeatu beharko genituzke itxaropenak ere, ez da? Ari gara, kanpamentu horretan, eta noski arazo handiak dituzte. Baldintzak gogorrak dira. Eta gu joaten gara ara, agentzia humanitario gisa, eta haien beharren zerrenda emango digute, ezta? Eta iruditzen zait gure lehentasunetako bat izan daitekela itxaropenen kudeaketa, betarreko behar ditu semearentzat, adibidez, ez? Eta egiten badugu lana nekazaritzan adibidez, edo esaten badigute nire senarra ez dut ikusi, agian argi hitz egin beharko genieke, ezta? Galdera bat zen edo iruzkina? Ez, itxaropenak sortzarena oso sartuta dago metodologian, ez da? Eta guk hitz egin da genuen duela, bizpahiru egun lehen. Baina garrantzitsua da esaten duzuna, ez? Nahi duzu hitz egin parte hartzeaz, kokapenaz, eta azkenean zertaz hitz egiten duzu, arazo ez, eta zure semea behar dituen betarroko ez. Hori delako presakoena, ez da. Hola, ahora sí. Quería que si puedes comentar un Hitz egin dezakezu pixkat barkatu, baina mikrofonoa ez du erabiltzen eta ez diogu ondo entzuten. ¿Aló? Ahí. Que si puedes comentar un poco en tu perspectiva del uso, elevándolo a las agencias que han comisionado el research, elevándolo a estas mujeres, ¿qué hacen con el video? Zer egiten duzue bideo honekin? Nire ikuspegi pertsonaletik oso zaila da hau eragiteko mekanismo gisa aurkeztea. Anekdota bat delako, ez oso hunkigarria da, ulertzen dugu, baina honek nire erantzun humanitarioa eragiteko, esango nuke ordezkatzailea baino anekdotikoa dela. Beraz,
Zu zer proiektzio ikusten diozu, honi erabilerari dagokionez? Te respondo que a mí me pareció Niri oso interesgarria iruditu zitzaidan, hainbeste malgutasun izatea metodologia garatzeko hain galdera zabala, eta esatean, non dago falta zaigun kate hori, non dago lotura hori, emakumen arteko lotura dago, baina baita ere eragileen arteko, eta hori niretzat oso berritzailea izan zen, oso estraktiboa garelako inzidentzia egiteko, ez da? Hori beraz positiboa iruditu zitzean, bestalde ere ideia izan zen hau eraman zela sozializazio espazio batera, workstreamentako ordezkariak egon ziren, bi erakundeen replikak izan genituen, saio bat online egin genuen, 200 horietatik 3 gero parte hartu zuten truke esperientzietan. Beraz, horrek ez du guztiz ixten lotura falta hori, baina egiten du nolabaiteko hurbilketa lan bat. Kritikoki hausnartu egin daiteke, hau beste modu batera egiteko beharraz. Eta emakume honek lehenengoak erantzuten die arazo guztiei. Beraz, tresna bat izan daiteke gaiak mahai gainean jartzeko eta eztabaida pizteko, identifikatzeko zer arazo, zer bide dauden. Entzuten dizuzun 1000 zatoz? Eta esan duzu, eta zer da hau, ez da? Baina, bai iruditzatzen zaidala, momenturen batean, aurkitu ditzakegula, elkarrekin lotzeko moduak, tailerrak eta ikuspegi aldaketa bat egin beharko dugu. Eta horretarako parte hartze ariketak egin beharko genituzke, ez izatea bakarrik, zenbakia kontatzea, ez da, gauza mistoren bat. Eta nola izan daiteke? Tira, egunero sortzen dira ideia berriak, ez da? Eta noski ez da izango agian erabakiak hartzen dituzten horiekin intzidentzia bat eukitzeko, baina helburu ere bada, haien bihotza eukitzea, ez da? Zerbaitek eukitu behar ditu. Eta bazen pixka bat realitate virtualeko simulazio bat egitea, baino gauza asko zeren merkeagoa hori ordaintzeko dirurik ez daukagulako. Eskerrik asko galderaren gatik. Badirudi beste galdera badugula handik. Gracias por la intervención. Eskerrik asko, niri oso interesgarria iruditu zait, eta bai kontatu nahi nuen gu agentzian ere orain, ebaluatzen ari garela, bizi izandako esperientzia batzuk, partaidetzazko bideoak, gazteen aldetik, adierazteko eta agendan jartzeko interesatzen zaizkien gaietako batzuk. Horri dagokionez egiten du bere ekarpena, ez da? Prozesuan ahalduntzeko, beraiek ere ikusteko badutela gaitasuna, beharra dina, gaitasun eta gehiago dutela, uler dezaten, eta iruditzen zait badela horretarako modu bat, haien gana iristeko modu bat, eta lotura nola egin ere garrantzitsua da, ez? Nola lortu lotura bat haien beharren eta ekintza komunitarioaren artean. Ezakit horragian jarduketa hildoren bat sorlite. Y pues mi gran sueño sería ese trabajo comparativo. Bai, ez da lan komparatibo hori, Bangladeseko emakumeek ikus ditzatela el txokoko emakumeak edo emakume afro-kolombiarrak, ez? Bera bazuen hor bere Afrikako kontinenteko lepoko hori, ez? Ugandako emakume batek ikusiko balu, ez da? Hori izango litzateke nire amaitxa.
Beraz, partaidetzazko bideo batek sortzen ditu lotura batzuk elkarrizketa batekin sortzen ez direnak, edo talde fokal batekin lortzen ez direnak. 5 txosten egin genitzake informazio honetan oinarrituta, ez da. ¿Podrías contarnos un poco más sobre sus... Lotura hori buruz zerbait gehiago esan dezakezu? Y más específico, o sea... Bai, zehatzago ezakit. Azkenen gauza pertsonalagoa da, ez? Ez zara elkarrizketatzailea. Laugarren pareta bezalakoa da, ez? Pixka kontatuko diguzu gehiago horri buruz, eta gero hor ondoan dagoen galdera egingo dugu. Bai, Kolonbian oso interesgarria izan zen. Han egon nintzen, eta tailerrak egiten ari zirenean, gure bideografoa bere ekipo guztia, ekarri zuen bere ekipamendu garesti hori guztia, ez da? Eta emakumeak gonbidatu genituen esploratzera ekipamendu hori guztia, erdigunean jarrita. Eta batzuk pentsatzen dute ez dela erraza kamera bat erabiltzea, eta hor ateratzen da autokonfiantza eta adibidez adinarekin lotutako ideiak edo ezagutzarekin lotutakoak, eta interesgarria izan zen, lehenengo ariketa bat izan zelako nor naiz, eta hor ariketa bat egin zen, erronda batean, eta gogoratzen naiz baten txanda iritsi zenean horra sentitu zela, baina ez, noski bat, taldearen parte gara, eta tokatuko zaigu ere parte hartzea kamera emakume gisa. Beraz, horre mugak lausotu egiten dira, oso ongi funtzionatu zuen, eta historia oso pertsonala kontatu zituzte gainera, haurtzarokoak, hitz egin zuten emozioez, oso interesgarria izan zen. 2 minututan benetan lotura oso interesgarriak sortu ziren. Ikusten dut 1000aren txapela, baina nola ez ditu honek zerkatuko mugak, ez? Aurgarritasuna bere garrantzitsua delako, partekatu ahal izatea. Eta egia da, hemen gaudela guztio, baina uste dut talde dinamika horrek ere zerbait sortu zuela, zuek ere ez da, emakume batek esaten zen, uste genuen handena zela arrosa kolorekoa, zuek ere arazoa dituzue. Ez dira gure abezelakoak, baina arazoak ere badituzue, ez da? Beraz, zentzu horretan lotura hori sortu zen tailer hartan. ¿Teníamos una cuestión al fondo? Ondoan galdera badago? Nada, ahora, vale. Bueno, antes de nada, felicidades por el trabajo. Zorionak egindako lanagatik, eta nik ere parte hartu ahal izan dut horrelako prozesuetan, eta metodologia oso potenteak iruditzen zaizkit. Iruditzen zait egiteko modu biziatuei beste buelta bat ematen dietela. Badirela aldaketa bat. Eta lehenengo pertsonan hitz egitea, hau da, nork bere historia kontatzea, eta ez beste kontatzeak, eskema asko aportzen ditu. Eta iruditzen zait komunikazioaren tresna hau, askotan minimizatu egiten dela, alduntzeko palanka gisa, lidergorako palanka gisa. Eta osnarketa bat dut, eta uste dut emakumek taldean hitz egiten dutela, ez? Eta hor ikusten da nola animatzen duten elkar, nola zuzentzen duten, besteak esandakoa, nola hor ikus daiteken aizpatasun hori. Eta Txokoren kasuan, uste dut hor lekuko hartu beharko genukela ikusten delako emakume horiek eskatzen dutena, dagoeneko milaka prestakuntza egin dituztenean, gauzak oso argi dituztenean, agenda oso argi dutenean, lekuko bat eskatzen ari dira proiektuak aurrera eramateko eta haien errealitatea eraldatzeko, elkarrekin sortzeko, ez da, hori da, elkarrekin, Video donde habló una mujer fue un videoclip
Bai, eta emakume bakarrak hitz egin zuen bideoklip batean, elkarrizketa formatua du, 9 daude lehen aipatu dut, eta ikus ditzakezue, baina bai taldearen indarra, ez da? Importante. Garrantzitsua da. Badago galderaren bat online? Bueno, pues Luisa, Luisa, zerbait esan nahi duzu ondorio gisa? Para la cooperación vasca. Euskal lankidetzarako. Continuar con ese trabajo. Ez, jarraitu lanean, elkartasunez eta prozesuak babesten betigorako horiek, lotura hori egin behar delako. Eta esploratu egin behar dugulako parte hartzerako metodo hauekin, ez da? Hor espazioa mantendu behar da. Eta gauza oso berriak sor daitezke, oso berritzaileak. Eskerrik asko. pues ya para cerrar y creo que tenemos un descanso ahora. Ordu bietatik 3:00 arteko atsedenaldi bat dugu, bazkaltzeko, eskerrik asko parte hartzeagatik, eta amaitzeko. Emakumeok badakigu zer nahi dugun, ez dugu behar gure istorioen inguruan konbentzitzerik, behar duguna da gure istorioak entzutea, eta ingurune seguruak izatea gure historia kontatzeko. Eskerrik asko guztiok.